bihotzero. Zein nahi ni, bani maierra erre burrutxana naiz, eta bihotzero nire lehenengo eleberriera. Normalen hola uste lasten dira aurkezpen gehienak ez da, baina nik ez detola hasi nahi hor. Liburu honi ez zintzaio kreska bat jarri, baina bere partez nik ekarri dut gau bat. Bihotzari kresta batea zaitelako, dantor bat, eta egia esan, liburu honekin bizi ditutenak bizituta, ba, espiritu punk indartsu bat edo punk indartsu bat biztu zen, ez? Eta bueno, ni hori naiz momentu honetan, nor hori naiz. Eta bihotz edo, ba, lehen ezerretze honekun, ba, oantxe zer bat, eta ez da zerbait, da zer bat. Bai, nik bihotz edo idazten dut, ez dut egunero idazten, ez dut astero idazten, bihotz edo idazten dut. Nire bulkadak eta nire kolpek eamaten naue idaztea, pasioz idazten dut, nire ni horrek bultzatzen nau idaztea. Eta gaur hemen dagoena ere ez da Maider ama, ez da Maider emakumea, ez da Maider amorantea, ez da alaba, ez da laguna, ez da teknikari, kultur teknikari ere. Hemen dagoena nire ni sakonena da. Bere izteba bisitatzera doa, nire protagonista. Ebakuntza serio bat egin diote eta bueno, ba, eguna pasatzera, bisita egitera dago, eta bueno, bere izebak, bere jardunen, ba, kontatu nahi dio behantzat oso garrantzitsu edan zerbait, eman ere, eman nahi dio, objektuen bat, o zerbait, garrantzitsue, neska honi edo protagonistari, eta pixka bat hor aritzen die, ba, bi, edo, hiru, edo, nobela horiek, ez?